1970 hamarkadan, ni artean ikastolako irakasleia nintzelarik, hasi nintzen euskal taldea gintzan, nire osabaren eskutik. Hark erakutsi zidan ofizioa, eta hortxe 80. hamarkadaren hasieratik hasi nintzen artisautzan bete-betian. Euskal taldea gintzan nebilelarik zenbait altzari eta horrelakoak egiten dituen, baina batez ere pieza bat zen nire oso gogozkoa eta argi zaiola batik bat. Gainera, garai hortan Manuel Lekunarekin harremana edukitzeko parada izan nuen, eta berak bere teoriak eta azaldu zizkidan, eta hortik abiatu nintzen nolabait ere, argi zaiolari bere zentzua beste erabatea ematen. Eta artisautzatik nolabait ere abiatzen ere sorkuntza mundura, hau da eskultura mundura. Eta bete-betian 80. hamarkadan heldu nion geroaren gai horri. Eskutartean neukan argi zaiolo horri, sorkuntza mundu bat iriki nion, eta hortik anateatzean zenbait eskultura sorta, adibidez argelak, Manuel Lekunaren omenez egin nituenak, edo krontelak, hau da kromletxa landuaz, adibidez baita ere Jorge Otaizaren omenaldia hor zegon, eta baita ere intxisuaren mundua, oso lotua kromletxarekin. Nire hiru gai nagusietatik bigarrena esan dezagun pilotarena zen. Oso umetatik sentitzen nuen pelota modu berezi batian. Eta, esan dezagun hasieratik ikusten nuela pelota izango zala noizpaite nire eskulturaren gai nagusi bat. Horregatik 80. hamarkadan egin nuen apunte bat, frontela izenekoa, frontoi ez dela. Eta bertan nolabait ere pelotaren espazioaren jokoa interesatzen zaidan asko, eta horixe isladatu nahi izan duen eskultura honekin. Eskultura hau hantxe gelditu zen, argi zaiolarekin jarraitzen nuen bitartean, eta gero 80. hamarkadan heldu nion pelotari, kutxarekin harreman oso estu bat eduki nuen, eta nolabait ere pilota zentro baterako, pilota museo baterako bilduma bat osatzen hasi nintzen, pilotaz izenekoa. Otaizaren omenezko pilotaleku multzo honekin bukatzen dut nolabait ere pilotaz proiektu guztia eta pilota gaia bera ere. 2000. hamarkadan musika lantzea pasako naiz. Nire umetako hirugarren gai nagusia musika izan duten. Egia esan musika afizioa izugarria neukan. Nahiko normala zen hori Alderdi Zarrean, aukera asko genituen musika oso ona entzuteko, batez ere hemen San Bizenten, organo ona, organista ona, koro onak. Eta, nik orduan gero hasi nintzanean eskolak ematen eta ikastolan, eta, han ere hasi ginen musika lantzen, eta musikatik eskultura egiten. Kuriosua da, nire lehenengo eskultura ikasleekin berarekin egindako ariketa baten ondorioa izan duzala, eta hau, 70. hamarkadako lan bada. Eta, hortik hasi nintzen pixka bat ikusten musika eskultura bihurtu zitekeela. Edozein moduta ere, nire afizio hori asko indartu zen, honea koroa etortzen nintzanean, Joaquin Pildain ezautu nuanean, artean gu okina ginen, eta beha etortzen zen 20.000,
eta, bueno, beak aztertzen zituen eta ikasten zituen oso musika aurrerakoiak, konkretuan Oliver Messiaen, eta Oliver Messiaen aztertu eta jotzen zunean, beak abisatzen zian goizian, ogibila etortzen zanean, gaur Oliver Messiaenen gauz berri bat daukat. Eta orduan ni etortzen nintzen, honea, usto honea, organuaren ondora, hemen eseritzen nintzen bere onduan, eta bilok egoten ginen hemen, bea haitzen zen Oliver Messiaen jotzen. Eta horrek markatu nau, nolabait ere, ez dakit hor ikusten nuen eskultura bat zegoela, eta erabaki nuen, batez ere Oliver Messiaen lantzea eskultura aldetik. Joakin Pildainei zor diot nik neurri handi batian musika berri eta ara neukan afizio handi hori, musika garaikidera. Batez ere, bea oso musikalari aurreratu zelako, eta baita ere Oliver Messien eta horrelakoak jotzen zituelako. 2000 urtean, San Bizenteko kabaileko zoragarri jau berriztatu intzuten, eta pentsatu nuen orduan horixe zala momentua, nolabait ere nire gai horri, hau da, musikatik abietutako eskulturaren gaiari heltzeko. Pildainei omenaldi bat egitea otu zitzaidan, eta hortarako hartu nuen Aparición de l'Église Éternelle, Oliver Messiaenen obra bat oinarritzat, eta Pildain estela hori egin nuen. Hemen ipinia dago, San Bizenteko elizan. Hortik aurrera, urtez urte, joan naiz, Oliver Messiaenen beste zenbait obra eskultura bihurtzen.
Musikatik eskulturara eman dudan pausua zenbait bidetatik jorratu dut. Eta adibidez, Oliver Messien hartuaz, kaso batzutan bere ahalegin metafisikoa ere hartu dut oinarritzat. Hau da, beak desokupazio musikala egiten saiatzen danean, ni ere desokupazio espaziala egiten saiatu naiz. Adibidez, La Prière obra hontan bezala, beak musika sendo eta lodi batetik pixkanaka arinketa eta ezer-ezera batea iristen da. Eta nik nolabait ere, piramide honen bitartez, pixkanaka desokupazio bat egiten saiatzen naiz, azkenean baita ere azkenengo nota fin hortara iritsi arte, Oliver Messien bezala. Beste modu batzuk ere badaude, musika eskultura bihurtzeko. Adibidez, beste modu bat da musika beraren egiturari eta dinamikari begiratzea. Hemen beste adibide bat, La Apparition de l'Église éternelle, Oliver Messienen obran oinarritua, eta nola hasieran musika nahiko suabea hasten da, ez hain definitua, baina pixkanaka indartzen eta lertu egiten da erdialdera, eta gero berriz ere bildu egiten da amaiera aldea. Orduan, sekuentzia temporal bat, espazialeki soluzionatu nahi izan duet, horrelako pieza batekin, hau da Pilain estela, Pilainei eskainitako obraren maketa. Beste modu bat ere badago musika eskultura bihurtzeko, Oliver Messienen kasuan adibidez, modu esango nuke fisikoa eta emozionala. Fisikoa zentzuan, Oliver Messienek naturarekin daukan lotura, xoriekin, basoarekin,
eta beste alde batetik emozionala, beak sentitzen zuena xoriarekiko, ez da. Orduan, obra hau da La Xua de la Graz izenekua, bertan Oliver Messienek poza adierazi nahi du, eta poza adierazteko xoriak erabiltzen ditu, askotan bezala. Orduan, nik ere egin nahi nuen obra bat, poza adierazten duna, natura adierazten duna, xoriak adierazten duna, eta gaina oso musikala izatea, harina, ez dakit, gorantza dikoan obra bat, ez da? Eta horrelaxe egin dut, hau. Beste batzuetan ordea, bi edo hiru modu ezberdin erabili ditut eskultura berberian. Kasu honetan bezala, ez da? Hau da, Oliver Messienen Le de Murail obra, eskultura bihurtu da. Eta obra honetan alde batetik historia bat kontatzen du Oliver Messienek, historia ezaguna, nola jainkuek itsasua bi zatitan banatzen duen, herria pasa dadin, arerioak atzetik ditula. Eta, nik historia hori kontatzen dut, nahiko literalki, hau da, itsasuaren bi hormak iriki dira, eta bide bat iten zaio herriari. Baina historiaz aparte, badago beste ikusmira bat hemen, hau da, Oliver Messienek musikalki erabiltzen duna. Beak esaten du, nola irikitzen duen musikalki itsasua bi zatitan. Hau da, bi eskutako, organuan jotzen danean, bi eskutako arpegio kontrajarriak erabiliaz. Alde batetik esku batian gesten dihoazte, notak, eta bestian hilotzen. Orduan, trrra hortan, beak nola ere adierazten du, nola iriki ditun itsasuaren bi pareta horiek eta nola olatua sortu dian. Orduan nik erabilin dut, hori prozedura esan nuke musikal hori, ia partitura hori hortan. Beaz, historiaz gainera partitura. Eta gero, hirugarren alderdi bat ere badago, batez ere obra hortan azkenengo akordean, akorde horrek niretzako kolore badu, textura badu, akorde urtsua da, nola ere esatea, likidoa, ez da? Eta, nik erabilietena izan du da, beira, nola ere, kristala, funditua, eta, beak sortu ditun ur efekto horiekin, ez da? Orduan, hiru bide batea.